Bai, etxean sentitzen naiz, egunon, guztioi. Bestea, ondo ezagutzen dudan inguru honetan, bai nire familia sustraiangatik, bai Nafarrako lanbide heziketa 30 urte baino gehiago jardun izanagatik. Zuetako askoz dakizuen bezala. Konsejera, vicekonsejera, Sailburu ordea, agintariak niretzat plazera da gaur hemen egotea. Ondo ezagutzen dudan lurralde honetan bai, nire erroengatik bai, hurbiltasunagatik 30 urtez baino gehiago zegoen main naiz lanbide heziketan lanean, hemen ondoan Nafarroan asko jakingo duzuenez. Eta esan dut, ohorea dela niretzat gaur hemen egotea, topaketa hau irekitzen, ze urteroko egutegia markatzen dugun hitzorduetako bat da lanbide heziketan aritzen garen ontzat. Nazioarteko topagunea da jardunbide egokiak, esperientziak partekatzeko, guztio gure lana hobe dezagun eta lanbide heziketa hobe dezagun. Edizio berri honek etorkizuna, globala, inklusiboa, jasangarria, hori guztia biltzen du, eta horrek primeran deskribatzen du lanbide heziketako sistema berria, Espainia osoan ezartzen ari dena. Hezkuntza Ministerioak sustatu du eredu hori, autonomia erkidego guztien lanarekin, badira beste eragile batzuk gainera, hor tartean eta Euskadiren kasuan, lanbide heziketako ibilbidea oso luzea da, eta gainera berrikuntzaren aldeko apustua egin du beti produkzio sektorearen babesarekin. Ez dugu zalantzarik, badakigu hemen gaudenok lanbide heziketak produkzio sistema aldatzen duela, palanka dela, eta sistema jasangarriagoa, inklusiboagoa, digitalagoa egiten duela. Lanbide heziketa berrian gizarte aktibo guztiaren eskura dago, eta hainbat profil garatzeko aukera ematen digu, kalitatezko enplegua lor dezaten batez ere gazteenek, etengabeko prestakuntza bat da, prestakuntza irisgarria herritar guztientzat, eta horregatik gure eskura dugun gizarte ekitateko tresna garrantzitsuenetako bat da. Gainera, aldaketa hau honek jasangarria eta etikoa izan behar du, bai pertsonen norbanakoen, bai kolektiboen ongizatea bermatzeko. Munduko ekonomia nagusiak ari gara, lanbide heziketaren aldeko apustua egiten Europako batzordeak ere, hala egin du, eta ez da kasualitatea. Digitalizazioa, teknologia berriak, jasangarritasuna, horrek guztiak, produkzio sektoreak aldatu dituzte, baita sektore tradizionalenak ere, beraz, profil teknikoak, beti ari dira aldatzen enpresa guztietan. Horregatik behar dugu lanbide heziketako sistema modernoa, malgua, etengabe eguneratuko dena eta egungo industriari egokitzeko gai izango dena. Ze aurrera penek ez digute ezertarako balio, ez bagara haientara egokitzen denbora errealean. Eta ez baitugu asetzen, merkatuak behar dituen premiak badakigu, enpresen 40% baino gehiagok Europan, ez daukatela langile egokirik eskatzen ari diren profilentzat. Arazo horrek guztio iragiten digu arlo askotan, enplegu batzuk desagertu egiten dira, berriak sortzen dira, eta profil horiek aldatuko dute ekonomiaren erritmoa, ekonomia berde eta digital baterantz. Analisien arabera, hurrengo urteetan 159 milioi enplegu sortuko dira teknologiarekin lotuta. Eta eraldaketa handi horren erdian 3 funtsezko elementu daude. Gure profesionalei trebakuntza espezializatua eskaintzea ekonomia berriari egokitzeko, laguntza, etengabeko laguntza bermatzea behar duten heziketa eskura dezaten uneoro lan merkatuan egoteko edo lanpostua ogotzeko, eta badago 3. bat oso garrantzitsua. Eta lankideta enpresen eta zentroen artean. Espainiaren kasuan iraultza teknologia izan da eraldaketan diaren bultzatzaileetako bat, lanbide heziketaren arloan. Eta horrela, produkzio eredu berria sortu da. Pertsonenkin egoten dena, bizitza osoan zehar eta zuzenean dagoena merkatuarekin lotuta. Gure enpresen eta langileak tigiboen arrakasta bermatzeko behar dugu enpresa moderno bat. Ikerketa aplikatua hor zeharkako ardatz bat litzateke eredu berriarekin
prestakuntza ziklo guztietan sortu ditugu ekintzailetako moduluak, jasangarritasuneko moduluak, ingelesa eta digitalizazioa. Urtero ateratzen ditugu berrikuntza proiektuen deialdiak, eta hor parte hartzen dute enpresek eta lanbide heziketako ikastegiek. Horretaz gain berrikuntza gelak eta ikerketa aplikatua sartu dugu lanbide heziketako zentro guztietan. Trebakuntza bilingua edo prestakuntza elebiduna ere hor sartu dugu, oso garrantzitsua bai da. Esperientziak partekatzea, jardunbide egokiak partekatzea nazioarteko zentroekin, oso garrantzitsua da, eta horrek kalitatea ematen dio gure lanbide heziketari eta ministeriotik, eta bukatzen joateko, jarraituko dugu prestakuntza eskaintza modernizatzen, hobetzen, berritzen, titulazio berriak aterako ditugu, gure enpresetako adiktuekin lankidetzan. Titulazio berriak sortu dira batez ere gorabideen sektorei lotuta, fabrikazioa adimenduna, zibersegurtasuna, digitalizazioa, mantentze industriala, 5G saren implementazioa, informazio modelatzea, big data eta abar. Gainera, apustu irmoa egin dugu eta 5G bere ezarri ditugu teknologia, energia, trenbide, aeroespazial eta beste sektore batzuekin lotuta zuzeneko komunikazioa izateko produkzio sektorearekin, baina berrikuntza eta hobekuntza horiek beti helarazi behar dizkiogu gizarteari ezagut dezaten zen nolako aukerak eskaintzen dituen lanbide heziketako sistemak. Bikaintasun zentroen estatuko sare bat sortu da, 76 zentro biltzen ditu, eta ekimen horrekin berrikuntza eta lanbide heziketa sustatu nahi genuen lan eta irakasleen prestakuntza. Eta badakigu lanbide heziketa dela ekonomia agertoki berri horri egokitzeko giltza, eta aldaketei egokitzeko gure gaitasunak baldintzatuko du gure etorkizuna. Ziurgabetasun asko dugu munduan, baina aukera asko ere bai. Ezin dugu alde egiten utzi, lankidetzan aritzea, guren artean konektatzeak horrek guztiak indartsuago egingo gaitu aurrean ditugun erronken aurrean. Eta orain bai, bukatzen dut, besterik gabe eskerrik asko gonbidatzeagatik, kongresua ederra izan,